Bueno, bikote, uste dut jolasaren txanda iritsi dela gure gustoko Iritsi da bai. momentua. Bueno, gure aurkezle gaitasunak frogan jarriko ditugu gaur. Holan, abiadura handiko froga baten orduan jarri ditzagun irakurtzeko etorriko berba dituzue. Gogordatu. Nik ez dut egin. Nik ere ez. Hiru, bi. Bat. Bueltan gara beste behin, karreska marreska zaia. Bigon bidatu ditugu gaurkan ongietari aritzen den diburu animalietan aditua. Eskerrik asko, Ana, gonbidapenagatik ez bazenekin ere nire espezie gustukoena intsektua dira. Ondo dago hori jakitea arkaitz, gure bigarren gonbidatua Itziberga Graduz da Grezia klasikako filosofo eta polimata zer moduz. Ez ongi ez gaizki, badakizu, Aristotelesek zioen bezala, epo itaitaie, epo itaitaie, epo itaitaie, epo itukituki, epo itukituki. Bueno, alferrik dira Esaten zuen bai. Oso ondo ekarria, Ana, intsektuak ere egoak dituzte, baina altzenekin 2 milioi intsektu daudela izegi bakoitzeko ondotzan otorpreto, berkertreto eta berkertreto. Horiek filosofoak dira, ez da? Bai, guztiak. Filosofo gustokoenak sandaliak daramatzen denak dira. Sandalekin korrika gaizki, baina presaka bizitzea are okerrago. Kleoro pero igeriketan ikastera. Gaurko guzkak egiten besterik ez argi dago. Galdera zuzein bat erantzuteko bi adituen beharra dugu eta Ariel sufroesurtze. Nik ez ez eta zuk Itziber University of House Clean Like Guztietan, hor nire. Galdera da, retuite edo like. Dudarik gabe nire bidutzeko txikirrik da. Zirri esan duzu, ze kasualitatea, nire Zirri bai. filosofia liburu berriaren izenburua da. Bip, bip, Ah, bai. klaxonaren soinua. Txirimito nitz gutxiko pentsalaria. Bolineo filosofo modernoa potxeta lautxa dibidez. Bueno, maiteak, postez agurtzen dezuen etorrera, baina agurrezan behar dugu orain. Bueno, zozoa peleari esango dioken bezala, ipurbeltz. Nire esaldi mitiko batekin animatuko du saioa, ala bazan, ala ez bazan, zara diak ala bazan eta atera diak alaskako elkarrizketen txokoan! Nahiko ondo. Nahiko guai. Nahiko ondo. Ai, ama! Mi engaña du. Pero no le hace interfarkez eta beste, hori filosofo iruak, oso onak ziren gainera. Erakuna oso onak liburu. Itziber zelan. Ondo, oso gustora, bai, eskerrik asko.